paiaso izanez, bizitu nahiz, zoriontsu izanez urte askotan. Garai baten ere lagun mokolokin, gero ura hiltzanean, lantaldiak bultzatuta aurrera jarraitu nahi gendun, eta saiatu ginean, beste urte bi genitun, baina konturatzen nintzen, lehen ja izen da neon, lekuetara bueltatzen ginean, esate baterako Amaia Antzokira, eta makilatzeko garaian, ondoko laguna falta zitzaidala ez, hilintzalako. Ordu nahi nintzen, lehengo bera iten, lehengo gauzak iten, baina lehengo lagun ura falta zitzaiten. Eta nola beti zirkuaz disfrutatzen duen, oporreta ere zirkora juten nintzen, eta ja buruan, buelteka zergatik ez Euskal Herrin olako zerbait, hortxe enunik, bi urte egin ondoren, Iñaki gabe, esan nun, mokolo gabe, hemen txeborronik kuentan nioa, eta xakabo, eta Pospolo eta kompainia hemen bukatzen da. Eta bukatu bezain pronto, orduntxe, obligazio hori gainetik kendu nunean, hasi nintzen, pentsatzen, igual posible zala. Orduko Pospolo eta kompainia izan da, teknika aldetik, hemengo argiak, soinua, sare sozialak eramateko modua, gure estiloa, gure rollo guzti hura, zirko batea, ekarri ziteken, talde hori ardatz hartuta, artista guzti hauekin. Baina zirko karpa batekin. Ez frontoietan, aretotan, antzokitan, ez kalean, ez kioskotan, zirko karpa batekin, zirko karpa batek biltzen duen magia eta ilusio horrekin. Gure zirkua netzako da goxotasuna, hurbiltasuna eta poza. Hoxe. Gure zirkoa, etxean bezala sentitzen naizen leku bat. Eta ikaragarri disfrutatzen dudan lan proiektu bat. Gure zirkoa, esaldi dion bezala zoriona da momentu honetan. Hasieratik, Eta luzatu behar banu, familia berri bat, nire etxeare bai. Esan dezaket bi etxe baditxotela. Zoriona da, eta bihotzez esaten dut. Niretako gure zirkua da amets bat. Egi bihurtutako amets bat. Magia antzerako historia bat. Denetik dago, neska pila bat ikuste dugu hemen, pista honetan. Eta nire arro sentitzen nahi hortaz, zirkoa bai izan da neurri baten gizonezkoen zea bat zirko tradizionalean, eta emakumea beti zerbait polit eta panpox bezala aurkeztu izan da ez. Domatzailea beti gizonezkoa zen, baina elefante gainean zijoana igual, ez neska polit bat. Hemen emakumeak hemen gora igotzen dianak. Hemen emakumeak trapezistak, sokan gora igotzen dianak, oiala zehatzen duenak, okertzen dianak, trikitisa jotzen duenak, kablian alde batetik bestea pasatzen dana. Eta Josebe bat ni, paiasuak, ekain malabarista, eta magoa, eta zenet, kolore guztitako jendea eta behar da. Emanaldia ikuste dugu da 5-10 minutuko saio txiki bat, baina egiteko aldez aurretikan nila 2 ordu lehenago beroketak egiten nahi naiz, estiratzen, eta orduan
prestaketa fisikoa handia da, eskatzen duen prestaketa fisikoa. Eta burua ere eduki behar da prest, bai, ze altura handia dago. Eta segun-segunetan, ostras, bai. Bastante lasai egoten naz. Eta gisa da, oialetan egoten zaren momentuan, zauzela oialetan kontzentrauta bakarrik. Beldurdanak desagertu itxen diez. Egisa dabe bai, gero kanpo, igual bai esaten zu, egunen baten aberrez nazen jausten, ez? Beti pentsetan duzu, aberrez jaten ez ebez txarra pasetan, ez? Porque azkenian arrisku bat badau. Baina ezenatoki izan momentuan, superkonzentrautan hau eta askotan jendia ikusten dut eta banabil eurei erakusten zer itxen duten eta bereziki umiei. Bera, kuriosoa da, ni joango banitzeke zirku batera, edo dena delako ekitaldi batera. Eta zuzen musika baleo, ni seguro naiz, nire izaeragatik, aurreneko gauza esango dukena. Eskertzen da musika zuzen inatia. Baina, hola, izugarri gaina, egia da, ikuskizun askotan musikari erreparatzen diotela, ezta? Baina, nola digen gauzek, 3 urteotan, zenbat jendek, zenbat launek esan diguten, zenbat eskartzen den zuzeneko musika hori. Eta nik uste badula gehigarri bat gehiago badela, ezta? Nik uste saiatzen dela dudik gabe euskal musika sartzen eta hemengoa den musika sartzen, beraz hemengoa abestik sartzen, eta hori badao. Eta gero, gaina kantutegira joan da zuk esan duzuna. Ez die, guaingo kantu, guge ez dakit txikitako kantu die. Aurten ere peliojo xepe bat hortxe dao, edo ikusi mendizaleak, pentsa, noizko abesti dien eta oso gureak dien abesti die, ezta? Eta hori pupurri baten sartu die, eta egia da jendek eskertzen dula, ze jendek parte hartzen do. Eta parte hartze hori jenderi gustatzen zaio, kantatu jendo, gozatu jendo, ezagutzen do. Baina horrez gain, badaude beste batzuk ere, segun zen numero den, ezta? Bestelako kantu batzuk, bolber bat. Zeinek esan martzun gure zirkoan, bolber entzunen zela. Entzuten da, instrumentala, ez da kantatzen, ez da letra entzuten, instrumentala, baina zoragarri da. Vale. Tor hemendik? Vale, eta hemendik hasiko gara, bai? Hau goizero inbehar da. Goizero, faldoia altxa, da aiziai pasatzen utzi. Zirko bat edokan problemaik handi nautsi izaten da bera, kondensazioa. Ikusten, eta orduan, barrun, dena lona guztia, toldo guztia bustitzen da, gero basura poltsak hartu, eta hau, garbitu. Jendeak ohitura txarrak batzuko haindik mantentzen ditue, eta nahiz eta zakarrontziak egon zirkoan, bakarran azpira plast, botatzen dituzte, eta gero kanpotik txerrikiria ikusten da, eta ez dugu inork nahi, olakoik. Egia da, hau umiak gustu egiten duen lan bat izaten dela, gran azpikalde hau, pixka bat, garbitzea, ze tartian txamponak azaltzen dialako. Orduan, 2 euroko txampon bat, pentsa, zenba goxok idian, ez da? Revisioa eunero denai, hemen bartzeio. Martin, zain du maite duzun hori? Haze asto parea zareten. Porque zain du maite duzun hori, es tan klasika como ez da posible. Gaur probatuko deu. Gerrak esango ditu, igual zain du maite duzun hori añadir. Ez da posible, ja. Eta nik izan dizu, favorez.
benetan konzervituko da, zaindu mintea. Bai, baina igual, bizatitan. Hoi bukatezu, parrituzu, eta nik esan, favore! Hemen baldin bagaude gaur arrasaten eta arrakasta baldin badauke, egin batean jendea hemen zentzuduna dalako, eta ni saiatzen naiz, hankak lurrean eukitze hori jendeari zabaltzea, zergatik gauden hemen, eroaizeik ez etortzea, eta saiatzen naiz hori zabaltzen, naiz bakarra, baina ni ere saiatzen naiz. Jende tolerantea behar da, holako lantalde baten. Eta lankideak izatez aparte, lagunak izatea ere, o lagunak izatea iriste ere komeni da. Hemen emanaldi bat bukatzen denean, hau eta grabaketa bukatu dugu eta ni etxea noa. Emanaldia bukatzen denean hemen afaldu iten da elkarrekin. O zerbeza bat hartzen da, denok elkarrekin. Zerbeza hori hartzen aigean momentun, justu nire numeroaren bukaeran danborra berandu sartu da, zea biharko hau bagenezaketara, bihar saietuko naiz, hor sartzen da. Eta espada lortu, bihar lauetako emanaldian, zazpietako saietuko gara berriz etzen beti da mejora, eta lantaldiak egin behar du, horta presteon behar du. Naiz eta 60 aldizin ikuskizun bera, beti hobetzera. Pasa, botatzen lehenengo estigo. Lehenengo zurien botatzen. Anezina zure basoa. Nire bai mesedez. Oain oso edukatuko ere izan. Hombre. Ia, Arumek, bakoitzak bat hartu, bale? Bale. Eta maionesa eta bota. Bai. Beldurri gabe. Bale. Ume hauek nahiko txintxo dira eta, jane bai gusto egiten dute, así que behintzat ez geak jatzen gu. Gusto egiten lan bat da. Eta hemen, gaude pare bat edo 3 lau, eta, egunero preparatzen dugu janaria. Kasolez gaur hamburguesa, ez? Baina, egite diteu, bai lenteja, garbantzu, karroza, espagetik, eta hemen ekartzen geha, denak. Zer moduz bizi da bat gure zirkuan? Pues gustoa egotea, azkenen lagunekin da familiakin da egotea. Gogorra? Bueno, ez. Earki da, hauek guztik, ia familia die, hau lehenguzu txiki urrutikoa eta beste hauek lehenguzu die eta ni naizena diferent, naizela familikoa hola. Earki. Baina horren bai familiakua ez da? Bai, earki. Ze pentsatzen da zure beste familiakin baino denbora gehiago akaso gure zirkoko familiarekin pasatuko duzula. Udarontan bai. Ostialetan afaltzeu, eta gero lan bata bazkaldu, lan bata afaldu, eta igandea bazkaldu ite du. Oso gustoa. Par asko ite duta. Jo, lagun berrikin ditut, ez? Eta oso gustatzen tegea, beti jolasten, baino gero emanaldi bitartene baita asko disfrutatzen eta... Goxo aldo? Gure zirkuko umiak azkenen beste ume guzti bezalakoak dira, eta duen bentaja bakarra, ez? Familia bat etxean balin badao eta asteburako txarra eman balin badao, asteburuntan ez gara kanpina jungo. Haik ona egin edo txarra, haik kanpina jun behar due asteburero, ostiraletan eskolatik atera eta honea etortzen dira. Orduan, umiak dian neurrin, hemen da biltza. Koltsonetan txiri bueltaka, kontuat izan 4 urte dauzkan bat hor gora igo dala eta jetxiai hortiko mekaguen la letxe zean. Bai, haumiakin builaka horri biltzen geha. Batzutan, beste batzutan berritzen teaturiz geha egiten, hemen libre da biltzalako ez. Mobilik ez du eskatzen, tabletik ez du eskatzen, zirkuan jolasian da biltza. Era beren, umen libre izatez aparte, nik uste, disiplina puntuak ere ikasten dituztela, jasotzen dituztela, txikitatik, umetatik, esan nahi dut. Gure ineki, 5 urtekin, oain nahi duen, zaparra da, botatzen duen momentu, emanaldia bada, hor karabanatik badator katiuska jantzita. Ezin duna da, katiuska kendu eta hortxe, erdi-zerdi utzi. Atzetik hasier, mago etorriko zaio, da esan nahi, oik gorrez, oik, ire txokora. Norak ustaiak, ondo baino beto dakin nun utzi behar ditun.
beak gero, jakin dezan nun daude, baina beste inori enbarazorik egin ez dizaion. Eta hemen garbi atera behar duela. Ez oinetako zikinekin, ez oinetako lokaztuekin. Orduan, neurri baten, ikasten due organizatzen. Eta ikusten gaituzte, batzutan, urduri, euria asiulako, jendeak kanpoan bustitzen edalako, atiak iriki behar dialako, behako dena jasotzen due, eta orduan, responsabilitate puntu bat ere, pizten zaie. Oan, umeak dia, eta ume izaten utzi behar zaie. Egia da, hirugarren bira betean gaudela ontxe, baina hirugarren hau gazi gozoa izaten nahi da, ez? Batetik bat arro sentitzen da, egoera honi aurre indiolako, pandemian kontu honi, eta azkenen gure zirkuak zerbait egin ahal izan dulako, baina bestetik gazi puntu hori esango nuke aurtengoa gozatzeko urtea zalako. Lehenengo urtean oso era prekarioan genbiltzan. Zirkoa montatzen ikasi gendun, montatuz, herri ibiliz, baina sukalde bat ez gendun. Karabana bakarra zeon. Kamioi bat, grada ekartzen genduna, gero kamioian barrun jendiak beroketa ariketakin behar izaten zituen, egualdi txarra itezunean. Otorduak hemen inbar izaten genitun. Zenbat, sandwich janote daun, lehenengo bira hartan, eta bigarrenaren lehenengo zatian ere, egualdi txarra, kanpon bonbona jartzeik ez, eta sandwichakin eta goera. Eta baina goera, esan nahi du hemen artistak hemen lotan ikusi ditut nik, gauak pasatzen koltsoneta hortan pista erdian. Beste batzuk hemen babesago dalako atzekalde honetan. Beste grada azpian. Beste bi kamioien eta beste batek kanpin denda bat jarrita zirko atzekalde hortan. Eta beste 3 laun furgoneta baten. Oso era prekarioa zen, zirkoaz gozatzeko guztua eginen, zerbait, eta jendean erantzune ikusita guk espero ez genuen zerbait bai izan zen, batek, zirko batek hartzen duen ez du ekartze frakaso bat izan da din, ez? Ostras, baina aurra atera barra da. Baina ez genuen alako erantzun, hainbeste ainoko erantzunik espero. Orduan, posi geunden, baina era oso prekaria zen. Bigarrengo urtean, karabanatxoak ekartzen hasi ginen. Eta familia bakoitzak bere karabanatxoa zeukan, eta furgoneta zeukanak, furgonetan behar bakarrik loin zezaken, da ez beste 2 lagunekin batera, eta bigarren urtea, sukaldea ekarri gendun, dutxa urberoa, kaldera bat, eta aurtengo bira zan, gozatzekoa. Aurtengo bira zan, sukalde bat badaukau, zirko bat badaukau, bakoitzak bere karabanatxoa hortxe daka. Hau da nire karabania. Arten hauen zirkuan lan itxeko, eta egitxe esaten da pasada bat. Nau super gustora, eta izen da elekzio bat superruna. Ze holan, dauken deretxokua, gauzak izteko, apur bat lasai egoteko, makietako, hori zeitzen badu barruen egoteko. Orduan, pasa gure gozue, pasa, torri. Ez hauen besteik eta 3 literakin topau nauen eta 3 literakin hartu dut. Da gero hemen dauko, sukaldia, sukaldetxua, hemen kozinetako eta fregau etxeko. Lehenengo urtetan, hasiera mintzat, herriak guk bilatu behar genitun, aurten herri mordoa zan guri idatzi edo deitu ziguna, eta ja bira gendun praktikamente itxita, hasita, nun hasi eta nun buka.
eta kakazar honekin txekutenak goiti bera. Etorri, eta berriz izan da, hastea bezala. Berriz ere, kontentu gaude, zerbait eharra ederra egiten nahi gala pentsatze deulako, eta oso gustu egiten nahi gala lanakin, baina berriz ere, esfortzu eskatzen du, karponena alkilerra ordaindu beharra, guk bakarrik ezin dugu montatu, portugesak eta italianoak etorri behar due, karpau montatzea, ordaindu inbertzaile, hastegan minusetik, berriz emanaldik. Egin aurretik, dirua gastatzen hastea. Eta baina, hau izan da formula, eta baina herri batea aiatuta, Orion ginen bezala uda oso Orion pasagendun, uda azkena arrasaten, bile betez hemen, eta gero hemendik, Tolosa jute balin bageak, gure herrira, etxetik gertu, bukaera hortxe emango jau. Etxan, nik amesten nun 3. bira, baina indeu, zeo zer ez da. Eta bate baino gehiago, nire gure profesiontan bizidan askok firmatuko lukela olako lan jardun bat eukitzea aurtengoa bezalako urte baten. Publikoai begira gelditzen gaenean, bai da pixkat arrarua, ikusten duzu euren bakarri begixak, ez? Eta askotan arrarua da, ez dakitzu zelan da zen, baina sentitzen da gustora da zela. Osa, heltzen jaku hori, euren irrifarra heltzen jaku. Egia esan, zirko etorri nintzanen, zirkoan lehen aldiz antzestu, nire emanaldia inunen, horrek harritu ninun, ez? Ez dakitan formagatik, ez? Semizirkularra, oso bildua, baina publiko oso gertu sentitzen duzu, eta matizu sekulako indarra. Eta hori, kalian antzestu etenean, edo antzoki batian, ez? Beti da separazio handigoa bezala, eta hori hotzagoa bezala ikezait. Hemen berriz, ez dakit efekto invernadero, ez dakit ziken du, baina da un subidon. Bai, esandak hori bete da. Nik Iker, oindala, 20 urtetik ezautet, elkarrekin egin dugu lan, Pospolota konpainiarekin, eta prozesu normal bat izan da Ikerrek komentatu zigunen, ze intentzio zeuken, guk bagenekien funtzionatu zezakela, aurretik pixkat funtzionatzen zuelako. Honeaino iritsiko zanik 3 urte eta gero inditugun 250 edo 3 emanaldiek betetzeko aina hori igualez, baina bagenekien funtzionatuko zuela hori ziur nengoen eta bilakara hau espero nuen. Ez igual hainbeste, baina espero nuen. Gure zirkoaren helburua da adin guztietara iristea. Batetik. Bestetik. Inork ez dezala euki zirkoranoa eta Patrikak poltsikoak ustuko izkigue, zea guztietatik, sensazioi ez dezala euki. Lege hemen ez da hau, merchandising bat, ez da hau, kamisetaik, ez da hau, ezin diteulako jarri, eta noski salduko genituzkela. Baina, hemen 3 seme-alabekin datorrenak, 3 kamiseta 15 euron, gehi sarrera, gehi palomitak, gehi gero bestea, ez dugu horren sensazio egin. Uste zirko batzutan argazkiak kobratu egiten du, intermedioan egiten duen argazki hori, guk intermediorik ez dugu egiten, ez dugu lako ez zer saltzea eta argazkiak gero argazkiak doain egiten ditugu, esan gustora, eskamutilekin, helduekin, gazteekin, hor atarian, 2 kontu esan eta argazki batzuk alkarrekin ateratzen ditugola, ulertze deulako zirkoa. Eta ez da dila izan, saka kuartos esaten dana gazteleraz. Eta gero emanaldia bera, bai izan behar du, 4 urteko miantzat, eta haren aitona monentzat, gurasoentzat, eta gazte kuadrilentzat. Gazte kuadrilak torri daitezela, zinera jungo alea bezala, antzerkira jungo alea bezala. Eta ala etortzen dira. Lehengo iganden hemen 30 rumean itun kontatu. Zeuden, gazte kuadrilak, 20-40 urte bitarteko franja hortako kuadrilak,
hor gozatzen nik. Ze hor ulertzen da, zirkoa eskaintza kultural bat bezala. Baude, paiesuak, mia hidi gustatzen zaizkienak, heldu ere bai, parrengo beste batei hemen goidan gertatzen nahi dena gustatuko zaio, beste batek entzuten duen musika horrekin beteko da, parrengo ezu, irrifar batekin egongo zea, hemen barrun ere korapiloa egingo zaizu, jarriko etelako nire energia guztia, nire bihotza, nire indar hori, eta publikoak, sensazio, dantza hori, sentimentu dantza hori izan badu emanaldian zehar, ez potente, zen numero potentea hasiran da gero, bukaeran eta gero tartean, eta bai, guke pentsatzen dugula, ze ordenetan gauza jun, baina, zehan behar du, sentimentuak dantzan. Eta ez da hori baino gauza hobeik, zu, hemen korapila daukazun momentu hortan, gero irrifar bat ateratzen dizutena baino, ez da horren, hori baino momentu hobeik. Dira hemen oain, ez da mikrofonotik sartzen den, zea, zaparra da,